Bueno, egun on, denoi. Hemen gatoz. Jaki Irakurgaiak bildumako azken liburua azkena oraingoz. Aurkeztera, Jose Azurmendiren gure klasizismo txikia. Bueno, Jose iazko uztailaren batean hiltzen, baina iazko udaberrian hil aurretik testu bat, eskuartean berak zuen testu bat edo pasatu zigun Jakineko kideoi, liburu baten, ernamuina izan ziteken testu bat, eta lanketa bat behar zuena, batik bat, 80 eta 90 hamarkadetan idatzitako hainbat testuetatik zetozelako, ezta. Eta, halako lanketa edo, bintzat guk oso gustura jaso genuen eskuartean, eta, edizio lan bat egiteko prest agertu ginen, eta, gero pixkatia gauzak prezipitatu egin ziren. Hasieran asmoa zen berarekin batera lantzea, ezta, testuiek lotuta azken joskura ematea, baina, Josek alako batean gure ardurapean, eta berak kapitulu hori itxi egin zuen, eta handik guk oraindik ez genekien berarekin azken harremanak izango zirela, baina handik gutxira, bera hil egin zen, eta, berak konfiantza eman zigunez, ezta, orduan Aritzek edizio lanari, testuan edizio lanari ekin zion, batez ere, pixkate kapituluak asko osatuta zeuden, beste batzuk eskematikoago, eta pixkat osatu, lotu, atalak, azpiatalak hobeto ordenatu, eta, halako edizio lan bat, ezta. Gero, zuzenketa lan batzuk, eta osaketa lan batzuk ere, lan bat ere egon da, eta egia izan da oso lan gozagarria izan da, Josearekin, hori da abantaila, ezta. Beti ikasten da, eta beti liluratzen da bat, haren jakituriaz, erudizioaz, eta gauzak lotzeko, eta ideiak iradokitzeko gaitasunaz. Eta, prozesu horren emaitza izan da orduan liburua bera, eta, kasu honetan gainera, gero ikusiko dugunez liburuaren gaia, klasizismoarena, kokatzen delako nolabait, 20. mende hasierako jesuiten eskolaren, jesuiten eskolan aritu ziren hainbat euskaltzaleren asmo eta lanetan zentratzen denez batez ere, haien saio klasizista hortaz ari denez, harremanetan jarri ginen Deustuko Unibertsitateko Euskal Gaien Institutuarekin, ikusten genuelako horre ere, elkarlan bat edo egon zitekela, bat etortze bat edo egon zitekela, eta oso berehala baiezkoarekin erantzun ziguten, prest daudela, gurekin liburu hau ateratzeko, eta orduan, eskertu nahi dugu nola ez, babes hori, laguntza hori, eta horretarako daukagu hemen gurekin Xaber Landabidea, Deustuko Unibertsitateko irakaslea da bera, gizarte eta giza zientzien fakultateko irakaslea da, bera doktorea da, aizia eta giza potentzialean. Eta... Ez dauka zer ikusirik liburuarekin. Ez, baina hori da, Euskal Gaien Institutuko kidea da, eta institutu horretako kide den neurrian, hemen
hitz batzuk esatera, Jakineko kontseilu editorialeko kidea ere bada. Baina Orduan gertutasuna, baina ez da interes konfliktorik egon. Ez da, hori da. Ni bakarrik etorren naiz, esatera eskerrik asko, bertaratu zareten hori, lehenengo eta behin, eta Jakini proposamen ederra hau ekartzeagaitik, zuek ekarri zen iguten, proposamena ia eginda zegoen, liburu bat ateratzea ematen du gauza dela, baina lan asko dago hemen atzean, eta guretzako benetan plazerra ez ezik ohore bat izan da. Parte hartu alizatea Joseren momentuz, azkenengo liburu honetan. Oso liburu interesantea da, oso liburu irakurgarria da. Gauza asko esaten du iraganari buruz, gauza asko esaten du orduko etorkizunari buruz. Asko hitz egiten du, behar bada gutxi hitz egiten dugun Jesulagun batzuen, edo Josulagun batzuen euskal zaletasunaz eta aurrera zaletasunaz, ez eta atzera zaleak ere baziren. Oso liburu importantea atera duzue, guretzako benetan placer bat izan da honetan lagundu izatea, gutxi bada ere, oso erraza izan da zuekin lan egitea, eta, bueno, nik uste dute gure klasizismo txikia irakurri beharreko liburu bat dela, ja existitzen da, baduka forma fisikoa eta digitala, eta nik espero dut, honen inguruan, baitza ingo dukula guk ere, ez da 20. mendean agortu zen liburu bat, nik uste dut gaur egun ere badituela oso batzuk esateko. Eta, nik uste dut horretaz zuek nik baino beto hitz egingo duzuela, hurbilagotik bizi izan duzue prozesua. Bakarrik esatea, eskerrik asko eta jarrai dezagun horrela. Eskerrik asko, Xabier. Hori da, ez da, orduan hasieran nioen bezala, liburua zentratuta dago, ez da, jesuiten eskola horretako hainbat kideren, ekarpenean edo joan etorri eta plantamenduetan, ez da. Hor daude Horixe, Jokin Zaitegi, Handima Ibinagabeitia, eta hauen irakasle izan ziren Estefania eta beste batzuk ere. Eta, hoien saioi buruz ari da, eta baita ere, hurrengo belaunaldiek, Joseren beraren belaunaldiak adibidez, nola jaso zuten hauen ekarpena edo hauen planteamenduak nola jaso zituzten, ezta? Eta hori guztia Josek egiten du, hain zuzen, klasizismoa sari denez, baita ere klasizismoa zer den, eta historian zehar, Europako historia kulturalean zer izan den, ezta? Erdi Aroan, Errenazimentuan, Aro Modernoan, Italian, Frantzian, hor izugarrizko ariketa, erudizio ariketa zoragarria egiten du, eta benetan eskola horren eta eskola edo korronte hoien azpian dauden ideia filosofiko-estetikoak zein diren eta barri buruz modu zoragarri batean, modu zoragarrian lantzen dituela, eta orduan Joseren estilo konparatibo hori, ez da, lehengoa eta oraingoa lotzekoa, eta beti, Xaberek iradokitzen zuen bezala, aurrera begira ere, ez da, aurrera begira ere. Lehen nioen testuak 80-90 hamarkadan idatziak izan direnez, eta orain argitaratu direnez, hor egokitze, gaurkotze prozesu bat egonda, eta horrek edizio erabaki batzuk edo hartu behar izan hartzera bultzatu gaitu, ez da, adibidez, Josek Horixe edo aipatzen du, edo Euskaltzaindiari buruz ere ari da, eta geroztik agertu dira hainbat argitalpen, ez da, Euskaltzainen historiari buruz edo Horixeren obrari buruz, eta horiek guk geuk behintzat aipatu eta egiten oharretan eta aritzek aipatzen ditu. Edo baita ere, gero hartu behar izan dugu irizpide hor, Zaitegiren eta Horixeren eta testuen aipamenak agertzen dira, askotan klasikoen itzulpenak izan daitezkenak edo geroztik, Josek hauek idatzen ondoren geroztik beste bertsio berriagoak izan dituztenak, ezta? Adibide bat izateko adibidez Jokin Zaitegik Platonen oturuntza, ezta? Itzuli zuen, 75ean publikatu zuen, eta Josek horko aipamenak erabiltzen ditu. Baina geroztik, hain zuzen bilduma honetan, sinposioa izenarekin, Jesus Maria Rogeriak itzuli zuen berriro, Platonen elkarrizketa bera, Zaitegik oturuntza izenburua jarri ziona, gero sinposioa
izenburua izan du, ezta? Hori 2003an argitaratu zen. Baina guk arrojeriaren referentzia ematen dugu, baina guk liburuan lehenetzi dugu zaitegiren aipamenak lehenetzi ditugu, bain zuzen ere, gure ustez baduelako zentzua ez da ikustea, alde baterik zaitegi delako lantzen ari garen, Josea lantzen ari den autorea, eta bestetik, bere estiloan eta idazkeran, klasizismo horren zantzuak ere ikusten direlako. Beste adibide bada, adibidez, Ibinagabeitiak bukolikak, Virgilioren bukolikak itzuli zituen, 54ean argitaratu zituen, eta horiek dira aipatzen direnak liburuan, baina 88an egon zen beste edizio bat, Inigo Ruiz Arzalduzek edizio berriago bat egin zuen. Baina, guk orduan hor egin duguna da pixat osatze lan bat, baina lehenetzi ditugu Jose aztertzen ari den klasizisten aipuak eta erreferentziak. Eta gero baita ere erantzi dugun beste gauza bat izan da datuet zeraetan, oharretan, materialak sarean eskuragarri daudenean, aipatu dugu, uste dugulako horrek ere garrantzi berezia duela. Sarean gauza mordo badago, eta askotan ez gara kontziente ere. Eta egia da, euskeraz ere gauza asko egin dira, gauza asko idatzi dira, gauza asko itzuli dira, eta askotan ez dakigu. Eta hor daude batean eta bestean, eta euskarianan, eta armiarman, eta bestelako proiektu solteagoetan ere. Eta, behintzat gure kasuari segokionez, testuak webean eskuragarri baldin bazauden, orduan nahi genuen, aipatu genuen, denontzat hortxe daudelak. Eta, pixkate orduan horiek izan dira autoeditorial garrantzitsuenak, eta orain orduan Aritz Azurmendiri emango diotitza, bera izan delako editorea, liburuaren editorea, hitzaurregile ere bera izan da, eta berak sakonduko du pixka gehiago liburuaren beraren edukietan. Esango dut, Aritzi buruz esango dut, berak filosofian lizentziatua eta gizarte zientzietan doktorea dela, doktore tesia hain zuzen ere Jose Azurmendiren nazioaren ideari buruz egin zuela, eta jakineko redakzioko kidea dela, eta kontseilu editorialeko kidea ere badela. Orduan, Aritz, zure hitza. Nire hasiko naiz, eskerrak ematen bi Xabierrei, lehenengo Xabier Landabideari. Proposamenarekin joan ginelako, egia liburua aurreratu xamar zegoenean, edo oraindik gelditzen zitzaion lan pixka bat, baina ja forma bat hartuta zeukanean, eta lankidetza oso erresa izan delako, bai liburua bera argitaratzeko, eta bai liburuaren bueltan ideatuko ditugun beste juntadizorako aitzakia batzutarako, eta eskerrak ematearekin batea aitortu, hori bat ere izan dela, Jose Azurmendik testu erdi landu bat nire eskuetan usteko konfiantza hori eman izana, eta aukera hau eduki izana, lehenengo agian bakarrikago, eta gero Xabier Izagirrerekin edizio lan interesgarri eta polita hau egiteko. Eman ditu bere buruhausteak ere, ohorearekin batera ardura puntu bat sentitzen nuen, kapitulu batzuk nahiko osatuta zeudelako, baina beste batzuk eskematiko xamar zeudelako, edo argudioa bera apuntatuta bai, baina garatu behartzelako, eta hor, tentua handiz jokatu nahi izan dugulako, Jose berak liburuan esaten zuena mantenduz. Orduan, esku gehiena, esaldi kritiko xamarrak garatzen, pixka bat zentzua argiago uzten txartu dugu, baina eduki aldetik oso gutxi moldatu dugu, gehien bat berak seinalatzen zuen obraren batera jo, aipuaren ideia apur bat pixka garatzeko, edo
halako autuak izan dira, baina, bueno, esan nahi nuena zen, Josek gure eskutan utzi zuenean, tratua izan zela, bukatuko genuela ahalik eta gehien errespetatuz bere bidea, eta uste dudala tratua bete dugula, liburua argitaratu delako, eta uste dugunez behintzat, nahiko fidel da txukun gelditu delako lehenengo bertsioa hartatik. Liburuari buruz aipatu dira, titular gehienak edo, baina ohikotik hasteko egia da oso Azurmendiren estiloko liburua dela. Iaia Europa bezain zaharra aurreko jakin irakurgaiakeko bere liburuarekin bezala, kapitulo motxak ditu, ideia jakin bat hartzen du kapituloko eta hori garatzen du, eta estilo ironiko hori oso ondo datorkio irakurketa arintzeko. Eta horrek ez da kaltetan, beti erakusten duen jakintza humanista hori ere bere mami guztiarekin agertzeko kapituluetan. Ikuspegi konparatiboa ere aipatu da, eta hori ere azpimarratu nahi nuke, alde batetik belaunaldi arteko hori, eta bestetik geografikoki edo ingurune kulturalei dagokienez ere, ikuspegi konparatibo hori asko lantzen du, hau da, Euskal Herriko kasuei buruz ari da, baina oso presente ditu batez ere Europako mugimendu kulturalak, gero ataletara joango gara, baina atal bat osoa Euskal Herriko testuingurutik atera eta klasizismoak Europa mailan ekarri zuenaz, izan zituen eztabaidez hitz egiteko hartzen du, eta hori nolabait eskertzen da, uste dut berrian gogoratzen naiz, honekin lanean ari ginela atera zela, esango nuke Beñatzera solak edo hitz egiten zuela ikuspegi konparatibo horren urritasunaz, Lazarraren testuak testu inguru europearrean hainbeste ez direla kokatu izan, edo Enel Aztangozo ederra atera zenean ere filologikoki asko aztertu zela, baina kulturalki horrek zer ikusi duen trobadoreen maitasun ernesentista horrekin, eta halakoak eskatzen zituen artikulu hartan, da nik uste dut hemen Azurmendik egiten duela ariketa hori klasizismoaren baitan. Eta eskertzekoa da, beti esaten dut, baina irakurketak jantzi egiten du asko irakurlea, jazten du euskal historia kulturalean, eta jazten du hori Europako historia kulturalaren baitan. Ze hori beste batzuetan agian ezkutuago, baina liburu honetan Azurmendik oso esplizituki esaten du bizpahiru lekutan, ikuspegi kokatu, baina ahaldundu hori bi esaldi apuntatu ditut, oso ondo laburtzen du berak izan duen ikuspegi hori. Gu ere geure gauzekin historian agertzeko eta ez historiatik kanpora, ari dela momentuko eztabaida horiek erakusten, gure historia, kultur historia arruntean ikusteko, eta ez handik kanpo eta berez. Eta bada nolabaiteko aldarri bat, ahalduntzeari begira, esanez, gu ez gara hizkuntza eta kultura hegemoniko bat izan azken 500 urteetan, baina gu Europako hizkuntza eta kultura mugimendu bat, korronte bat, nazio bat, gara azken batean. Eta hori uste dut, mamian sartu aurretik ere ikuspegi aldetik azpimarratzekoa dela, bai Azurmendiren ibilbide osoan, eta liburu hontan oso garbi ikusten dela. Gero, liburuaren mamia zenbait ohar, esan dudana, gure lana izan da pixkat kapituloak eta erredaktatzen bukatzea, eta antolaketa ere landu dugu, egia da multzokatze batzuk eginda zeuzkala berak, baina zatiren batzutan ordena aldatu dugu, hartzailearen ikuspuntutik batipat argiago gelditu zedin. Orduan, 3 atal nagusi berezi ditugu, lehenengoa euskal klasizismoa belaunaldi artean deitu duguna, hori aipatu duen belaunaldi arteko harreman hori azaltzeko erabiltzen du Azurmendik, eta hor dago justu
Euskal Eskola Jesuita Klasizista Euskaltzale baten hipotesia, laroita hamarreko hamarkadan ja bazebilkiena, eta nolabait liburua ardazten duena, hasten delako gerra aurreko belaunaldi horrekin, Eusko Gogoan bildu zena proiektu modura ja, baina gerra aurretik jesuiten ikasketa zentroetan eta gurutzatu zena, jotzen du hoien aurreko maisuetara, Xabierrek aipatu ditu Estefania Olabide hauek, eta gero jotzen du baita ere urrengo belaunaldiak, gerra ostekoak, Azurmendirenak, berarenak, ze harreman izan zuen proiektu klasizista honekin, belaunaldi Euskal Eskola klasizista honekin, Orixerekin, bereziki, Zaitegi eta Barrekin, eta hor badago nolabait, errepasatzen ditu beraien gaztetako testuak, eta hor, esango dugu, bifak daudela, gazteek zaharrei egiten dizkietenak edo, baina era berean polita da testuetan ikustea, Azurmendik naiz eta diferentzia horiek azpimarratu eta gaztetako, beraien haustura erlatibo horri balioa eman, era berean balioa ematen diela, gerra aurrean irudikatu ziren proiektu horiei, zentzu osoa ikusten zitzaiola eta liburuak hori egiten du. Gerra aurreko eskola klasizista horren proiektuaren zentzu osoa, norabide osoa kontatu. Eta hori, nik ulertzen du behintzat, aitortza bat bezala, beraien aurreko belaunaldi horri. Hori lehenengo zatiari dagokionez. Bigarren zatian, hain justu egiten du, Euskal Herriko testuingurutik atera eta erakutsi nola gure arteko hizkuntza gaitzeko eztabaidak, eztabaida kulturalak, jatorkeria edo unibertsaltasunarenak, fideltasun gehiago tradizio linguistiko autoktonoari edo momentuan kultur hizkuntza zen harekiko permeabilitate gehiago. Eztabaida horiek nola ez diren euskaldunena bakarrik, nola ez zaizkigun 20. mende hasieran guri bakarrik gertatu, eta nola den, proiektu klasizistaren baitan, 14. mendetik aurrera latinetik bulgaretara pasatzerakoan, eta gerora ere errepikatu diren eztabaidak Europa mailan behintzat, eta horien itzulpen badela Euskal Herrira, bai klasizismoan, baina baita lehenago ere, egon izan diren eztabaida linguistiko, kultural horiek guztiak. Azpimarratu nahiko nuke, bigarren atal hau bere hortan, badela, kasik masterclass bat, klasizismoa zer den. Klasizismoa mugimendu literario, kultural gisa, eta nik uste dudala, bere horretan kapitulo hori hartu ezkero ere, ikasgeletan lantzeko, edo besterik gabe, klasizismoari buruz gehiago jakiteko oso erabilgarria dela. Apuntatzen dituelako oinarri gehientsuenak eta sakontzeko bideak ere ematen dituelako. Orduan, bigarren atal hori bereizita ematearen zentzua bazen hori, hemen badago, autonomoki ere funtzionatu dezakeen kapitulu bat, irakurleak bere hortan hartu nahi badu, era berean, liburu guztiarekin batera zentzu osoa duena. Eta hirugarren zatira pasata, badago, nolabait, iruzkin multzo bat, Euskal Eskola Klasizista horrek eman dituen proiektu desberdinena. Izan itzulpen proiektuak, hor badago Gaizka Barandiaranen Iliasenari buruzko ohar bat, Virgilio eta Ibinagabeitiaren, Ibinagabeitiak Virgilio itzultzeko izan zituen proiektu guzti horien zentzuaz, Jokin Zaitegik Grezia klasikoko filosofia eta literaturarekin, antzerkiarekin batez ere egin zituen lanak, eta gero badago Orixeren euskaldunaki buruzko iruzkin bat, seguru asko Joseren Orixeri buruzko lanak irakurrita dituenak ez duena gauza berria handirik deskubrituko, baina horietara jo beharrik gabe euskaldunaki buruz Jose Azurmendik zer esango luken jakiteko testu harin eta interesgarria dena. Orduan, hiru atal horiek bakoitzak bere aldetik funtzionatzen du eta
hiru atalak batera jarrita, ematen du nolabaiteko panorama euskal eskola klasizista hori kokatzeko historikoki eta kulturalki Euskal Herrian, Europan eta horren emaitzak baloratzeko irizpide guzti horien motxilan hartuta gero, iruzki multzo bat ekartzen du irakurlearentzat azkenekoan. Hori edukiari begira, biek aipatu dute, Xabierrek aipatu dute, etorkizunera begira funtzionatzen duen liburua dela, edo galderak behintzat planteatzen dituela, eta nik erabat izan nuen hori presente edizio lanean, alde batetik, Xabier Izagirrek esan duen klasikoen mugimendu hori guztia, Zaitegi itzuli, gero berriro 2000ko hamarkadan itzuli, Zaitegi 75ean itzuli zuen Oturuntza, 25 urte beranduago itzuli zen sinposioa berriz, 25 urte pasa dira, eta niri oso evidentea egiten zitzaidan galdera, nola daude klasikoak itzultzeko, berriz itzultzeko proiektu horiek, ze hizkuntza hegemonikoetan belaunaldiro itzultzen dira, 25 urte pasa dira azken itzulpenetik, eta esan liteke badagoela, ez agian zuzendu beharrik, baina gaurko irakurleari, nolabait moldaketa txiki batzuk egin beharrik, berriro ere klasiko horien ekarpena niretzako premiazkoa da, filosofia euskaraz egiteko, eta bar, ez bakarrik Platon eta klasiko mendebaldeko kanon, esango du patriarkal, eta ja mendebaldetar, eurozentriko hori nolabait kritikatua izan dena, ez hori bere horretan, baizik eta zabaltzeko proiektuekin, da zabaltzeko proiektuak ere egon dira, eskafandra bera aipatzen dut hitzaurrean, edo esan nahi dut, klasikoak modu zabalean ulertu izan direla Euskal Herrian ere, eta nolabait kezka planteatzen nuen, hau irakurri ala, eta ibineagaitiak eta oso argi zeukaten proiektu bat deskubritu ala, gaur egun zertan ote dauden gure klasikoak, klasiko modernoak, pentsamendurako oinarrizko testu horiek euskarara ekartzeko eta zabaltzeko proiektuak, ez? Nik uste dut liburuak hori bueltatzen digu. Ba, hemen gaina jartzen du. Orduko etorkizuna aipatu du Xabier Landabideak, eta oso kontzeptu potentea da, ze orduan etorkizun bat irudikatzen zen. Baliabide oso gutxirekin, gerrak tarteko, mundu gerrak eta Espainiako 36ko gerra eta hori, baina ikuspegi bat oso jarraitua eta sendoa bat zegoen Euskal Herriari, nazionalki, kultura oinarri bat emateko. Eta uste dut, ekartzen digula bueltan galdera hori. Horixe Zaitegi hauek buruan zeukaten Euskal Unibertsitatearen proiektua, itzulpen proiektu sendo bat klasikoetarako, horiek itzuliko zituzten pentsalari belaunaldiak eztearen zentzu hori jesuitek garai hartan behintzat oso ondo egiten zutena zen, jendea ezi, behar espiritual, kulturalak betetzeko Euskal Herriarentzat. Gaur egun horiek gutxienez galdera egin beharko denukela iruditzen zait, nola dauden, eta liburuak balio lezakela hortarako. Gero, noski, bi plano daude bereizita hor, Euskal Herriak zeuzkan garaiko behar kulturalak, eta gero behar horiei erantzuteko klasizismotik, eskola euskaltzale gerraurreko honek jarri zituen irizpideak. Eta Azurmendik horiek gehiago gutxio kritikatu egiten ditu, iruditzen zaio, autolinguistiko batzuk, ez dutela zentzurik, edo hobe zirela beste batzuk, hori da, belaunaldi arteko gatazkaren muinetako bat hori zen, ez? Ia Europako haizea, horixerentzako eta gatazkatsua zena, ekarri behartzen, linguistikoki eta kulturalki ere, eta Azurmendiren da belaunaldiak horren aldeko apustua egin zuen. Gaur egun, ez dakit, baina berriro ere galdera badago, ze kultura eredutatik elikatu nahi dugun, balizko pentsamendu oinarriak eta kultura nazional hori modu pluralean, baina eraikitzeko eta elikatzeko proiektua, ez. Eta hor, uste dut, Azurmendik bere irizpideen kritika horretan oso ondo bereizten zuela zein ziren irizpide konkretuak eta zein ziren sakoneko egiturazko premia. Eta berriro ere galdera sortzen zait, gaur egun
bi plan horiek bereizten ote ditugun, edo batzuetan irizpideak kritikatzen hasi, eta ez ote dugun egiturazko behar horiek ere nolabait lausotzeko efektua lortzen. Nahi gabe, normalean. Bueno. Horregatik uste dut gaur egungo egoeratik arretaz begiratzeko liburua badela, bai belaunaldi arteko elkarrizketa hori, Azurmendik dakarrena, eta bai oinarrizko premien nolabaiteko kontsentsua. Askotan esaten dugu, gerra osteko belaunaldira etenak zeudela, baina jarraitasunak zeudela, jarraitasunetako bat, nik uste dut hori badela. Egiturazko premien kontzientzia eta premia horietan, edo egiturazko ahulezia horren kontsiderazioa, ez? Herri normalizatu, kultura normalizatu bat ez izateak ekartzen duen hauskortasun egiturazko hori, uste dudana gaur egun oraindik badagoela. Eta heldu beharko geniokela, jauziak eta pizkundeak deitzen ditugunean, egiturazko ahulezia horiei gaur egungo irizpideekin nola erantzungo dugun. Eta hori, orduko etorkizuna irudikatzeko zein ziren orduko etorkizunaren ametsak eta ikusteko balio du, eta nik uste dut ondar utopiko hori edo jende honek bazeukana berreskuratzekoa dela, hain justu pultsio bezala. Guk ere gure buruai galdera hauek eta erantzun bilaketa hauek serioski eta modu egiturazko batean heltzeko. Hori da, liburuak bigarren geruza batean, edo hirugarrenean, niri edizio bitartean, eta uste dut irakurleari ere sortu diezazkioken galdera multzo bat dela hori, eta horrek ere liburua oso interesgarri egiten duela. Bada kontakizun bat belaunaldi arteko bilakaera kultural horren azpian badaude gatazka eta irizpide diferentzio batzuk, eta horren azpian badago, justu pultsio hori gaurkotzeko gonbite bat. Eta horregatik esaten genuen liburuak gaurkotasuna baduela. Naiz eta 80-90ko testu batzuk izan oinarri, gerora Azurmendik berak berridatzi edo osatzen jarraitu zuena noski, eta guri ja osatu xamar iritsi zitzaizkigunak. Hori, gerra aurreko kontu ez ari da, pizkundeko garai ernazimendu garai ez ari da, baina konturatzen baldin bazarete pizkundearen ideia beti dago, 15-16 mendean, gerra aurrean, gerra ostean 70ko hamarkadan, eta gaur egun ere bai. Orduan, bada pizkundeari buruz gogoeta egiteko tresna interesgarri bat, nik uste dut, historia kulturaletik eta bilakaera kulturalaren ikuspegitik. Eta listo. Igual inor galderai balu. Ni bakarrik gehitu hasieran esaten hasi naiz, jakin irakurgaiak bilduma dela. Bildumak ja dagoeneko 30 urte badituela. Hoxe Azurmendik berak sortutako bilduma da. Berak sortu eta zuzendutako bilduma da. 54. Liburua da, eta etorriko dira gehiago. Ekarriko dituzu, Sortuko dira. Konforme bazaudete, nahiko mami eman du. Bai, oso ondo gona. Eta zorionak berriro. Ganarek. Hoxe, eskarrik asko, eta... Bai. Segi irakurtzen. Orduko etorkizuna izan. Benetan oso ondo, benetan erraz irakurtzen da, eta... Bai, orain, ofean esan diteke, ez duela.